Malen Amenabar naiz, ilustratzailea. Gogoratzen duzu lan berria beti da nik gure, bai, lehenengo egunkaria, gero egunero, gero berria, zelan gure etxean beti oso presente egon dan. Gogoratzen du beti zelan fijatu izen da zen berria egun, oza, egurtero ateratzen zen egutegi horretako marrazkietan, esaten egunik horren parte izatea beti guzti izango daztela. Aurten aukera hori ukidot berriaren parte izateko, suerte bat, eta horregaitik, ba, indar guztia moten dutze berriari, herri hau marrazten jarraitzeko.